zenbaki baten menpe zaudenean, zenbaki horrekiko kontrola ez daukazu. Eta gero, sartze baldin badezu hor, gamifikazio estrategia bat, non beste jendearekin konpetitzen ari zeren, antsitate hori areagotu egiten da, eta zer lortzen duzu, horri engantzatuta jarraitzea. Eta azkenean da, zirkulo hori bilatu nahi izatea, eta nolabait jendea adoktrinatzea, hau da, gaur egun, inoiz baino seguruagoa daude gure osasunarekin, eta teknologia dugu gure osasuna zaindu ahal izateko, baina aldi berean inoiz baino beldur gehiago daukagu osasunari buruz. Beraz, askotan, horren azkar joateak ez digu nahikoa denbora ematen horrekiko reflexionatzeko. Eta azkenean nik esango nuke, lo ondo egin nahi bali maizu, juna aste bete landetxe batea, kendu telebista, kendu mobia, egon zure lagunekin da, zure familiakin, eta horrekin ziur, zure ezakite kalitatea behintzat, lokalitatea hobetuko zela, ez? Baina askotan horrelako gauzak ahaztu egiten zaizkigu, eta geratzen gara, pentsatzen gailuak lagunduko gaituztela, ez? Eta horretan, bai, egia da, askotan behartzen zaituela, orain nik kendu egin dut, nire smartwatcha kendu egin dut, nekatu naiz.